Zubeldia lidergoa mantenduta, baina beno, hanketan nabaritukoa nekea. Hanketan nabaritukoa nekea gaurketa bat ageo. Bai, zalantzei gabe, oso etapa gogorra izan da. Eta ja hirugarrena itzuliuntakoa. Eguraldiak guendik handi gehiago gortu du. Eta hanketan ja esfortza notatzen hasia. Ez da zaila izan mantentzea lidergoa. Ez, oso etapa gogorra izan da. Erasoko ondian non nahi, bai goraka, beraka, zelaien degurren jungea. Eta, bueno, azkenen defendatzea lortuet. Biharkoari zain. Bai, biharkoa da etapa erabakigarrina. Ikusiko dugu beste taldeek ze jarrera ukitzeuen, baina bueno, saiatuko gan eta defenditzen. Zuek ze planteamendu dituzue biharko? Ez dakigu oraindik ez dut taldeko bilera egin, baina seguro egurra emango duela. Eskerrik asko eta sortean biharko. Mila esker.